Alde batetik guk honetan sinisten dugulako, uste dugu bezeroek nahi duten hizkuntzan atendituak izateko eskubidea daukatela, eta beraz horretan ari gara, eta bigarren aldetik oso unibertsitatean eta plano teorikoan oso erreza delako euskara aldarrikatzea, baina behin gure eguneroko bizitzara pasatzen garenean, koherentzia hori gorde behar dugu eta ez da beti erreza, baina horretan gabiltza. Gu azkenean entrenatzaile batzuk bezalakoak gara eta langile guztien potentzialidadei dizdira atera behar diegu, eta bai euskaraz hitz egiten dutenen artean eta bai euskaraz hitz egiten ez dutenen artean. Denak dira funtsezkoak bezeroei arreta euskaraz egin ahal izateko. Eta beraz, denon artean kultura hori sortzea, hori da gure helburua eta mimoa eta non jartzen dugun gure energia.